Bezero batekin aurrekontua adostea ez da beti erraza izaten. Horixe gertatu zaio Paulari, berak nahi duen sofa uste baino garestiagoa da. Baina Ikerrek bere esku dauka Paulari berehala ordaintzen lagunduko dion tresna. 3 pausu xumetan, Ikerrek kuota eroso eta malgua proposatuko dio Paulari, banku aldatu behar izan gabe. Gainera, kuota erosoari esker, gehikuntza txiki batekin, sofarekin ondo jotzen duen mahaia eskuratu ahal izango du. Lehenik eta behin, Ikerrek kutxabankera deitzen du eta pare bar minututan mailegua onartuta dagoela baieztatzen diote. Jarraian, Paulak poliza sinatzen du, eta azkenik kutxabankek ura jaso eta bere zenbatekoa une horretan sartzen du Ikerren kontuan. Hala, Paulak sofa ura eta gainera eskuratzeko asmorik ez zuen mahaia erostea lortu du Ikerrek. Gainera, berehala kobratu du salmentaren zenbatekoa, bezeroak ez ordaintzeko arriskua gaindituta. Gure bisitarik nahi alduzu. Sartu irubebikoitz.kutxabanksaltegikreditua.eus webgunean eta zure zalantzak argituko ditugu.